hainbeste arrasti galdu ere. Apurtu da larreztu arren, eusten giontuen txoka. Oiu bat entzuten da, kate hau behingoz askatzeko. Hemeretzi zortzi lau, non ikusi ote gara aurre. Hala ere, agurtu nau, nere izena emaniz, baina ez dut ezagutu. Baina ez dut ezagutu. Nire histeriaren istorio bat aurkezten badizut, elkarrekin gauak iraun dezan. Okatu da mantentzen nauen ardatzura, nire bidea erabaki dezadan. Behingoz azalean gorde dudana ezin da inoiz ahaztu. Oiu bat entzun behar, kate hau behingoz askatzeko. Hemeretzi zortzi lau, non ikusi ote gara aurre. Hala ere, agurtu nau, nere izena emanez, baina ez dut ezagutu.
Eu, jak, Ba, earki arragoa justu jartzen ari zala. bai, Zestaten ju, ze moduz? Ondo, Ondo. apur bat urduri esan bihar, be bai, Danak Ostia, nivel askoko jendi pasada kanaletik, horrek igualdik, esan nahiat, danak esate dizte iguela azken aldo dizu, nervioso hasieran da zea, baina, bueno, a ver, gaurko helburu eta, bueno, asteroko bezala helburu edek, parre batzuen, ondo pasau, eta pixkete zuen proiektu hau ezagutarazi, eta poco más, nahiat, así que, hi lasai. Joder, Gero ja igual galdera tekniku eta azte jenin orduan ja nahi baek nervioso jarri, bai, baino ez, nik uste ondo jungokela. Bueno, joder, atxu bitxean bi kantu hauek, guai, en plan, rollo... De hecho, hau gerorako ere utzileik hau, baina ja pixketa ipaen goiat. Joder, nik Spotify nahitzen, azte bukara hontan eta hola, koatu, eta guan en plan de, hostia, eske... Hola, ezin izen diat esan, bale, badek, stoner klaru edek, eo rock klaru edek, eo metal klaru edek, ez, tio, en plan, oso influentzia ezberdinek bezala batea konbibitzen, ez? bai, bai. Osea, izetez gube bai, jendiak geldetezkunean, ez dakigu oso argi zer esan, ze metal, bai, metal influentzia asko dekeu, ze maketia ikusten entuten bozu, hori bai badauz metaleko influentzia argi hauak, ez da? Baina ja diskan, formato power triora pasau ginenian eta hor ja, blan, hori, soluak alde batera bai, bastertu genituen eta, da ja hor influentziak ja geixau nahazten hasten diez, Ja. da gu bez oso argi ez dekeu, irtate jakuna egiten dugu, da aurrera, Bai, etzio besteik, ez? hoi ba, Gero sartuko atxeko igual pixkat gexo onta, baina, bueno, hori kurioso irutu zitekela pixkat honekin hasti ez, beste askotan igual, etorri hemen talde bat edo gitarrista bat, eta esate, bale, gu jotze jau, txeka, trash metala, eta eo metala en general, ez? Eta, kuriosuek ikustie talde bat hainbeste influentzikin, gero, aipauko txeanik nire ustez topau ditxaten influentzia batzuk, eta esango hieke, ondo nitxikene, ez? perfecto. Baina, azteko beti gustatzen zitek pixkat gonbidatuk bere buru aurkeztie, en plan, nondik atorren, zenbat urte dauzkekan, baina espezifikoki baita gustatzen zitek pixkat musikikin eukideken nire ibilbidiei buruze hitzekie, noiz hasitzean, zeatik, eborria, euk esango iguk. Bai, bueno, ni Joseba Romero, berriztarra, 28 urte, eta, bueno, ni musikiaz beti onkin joterla esinua, ez nazego niñoz, en plan, musikako klasetan, ez da, en plan, erlazinua hortatik, ez da? Baina musiki beti sendotatzegin, beti entzundo txikitzatik musika asko, nire gurasuek bazien musikasaliek, baina, igual, ointzeia, melomanos rodatutan azela, igual, zien un poco de bai musika komertziala eta, beti gustau izan jate abestia, da hori, da, bueno, ja institutuko aurretiko urteetan, jutaten ginen lagun batzuk, da Martzel nire oso lagun bat den bat, beraia, bere gurasua ziko zen, una colección de discos increíble, Deep Purple, AC/DC, da juten ginen beranetzera musika entzuten, ez da, ostia, niri betidanik, onkin jotolan como goguek, baterixa joteko, da ni txikitatik gure namen musiki bai abestu, baina bai baterixa jo bai, ez da? Da, karo, hoi kontu dek zu baterixa eskatu zinean gurasuei, 10 urteaz, hori, bakizu, nola bialtututen. Bai. Ez da, bueno, lan ikusitxa jo, instrumento bat guro joteko etxien eta, da, hasi jaten, como hor piketan bajua, porque gustaten jaten, en plan, bajuan da, hasta que uste dut izen zala, askoko, Durangoko jaixetako kontzertu baten, egon zala, The Bon Scott Band, da ikusi naban hor Angus Youngen soluak egiten da no seke, da gu, baina oso ACDCren oso fanak ginen, sasi horretan, da erabakin jaban, nik gitarria jogurot, ustot 14 urteko mini Joseba batek izene bat esabala nik gitarria gurot, berdin jateia baju, baterixa, nik gitarra joti gurot,
Da hori, 14 urtea erosi naban lehenengo gitarria, da hori, gauak pasa izan dituaz, hori egunek, 7 orduko sesio baten, nire bakarrik joten, atxaskalak ostu arte, da, vamos, pilo bat sortu zaitu dituaz, da hori, da gero hasi nintzen, hori, pues herriko jendiaz, egiten duzun lehenengo taldia, baina apur bat, saiatu ginen olako gauza indie rockero bat eiten, ez jakun ondo irten, gero hasi nintzen abeslari moduen elorri xoko lagun batzukin bebai, pues, bakarrik abesten, ja gitarria alden dute, gero proiektu hori esan oso ondo irten, da hasi nintzen bakarlari moduen joten eta tabernetan eta, hasta que ustot izin zala 2012 olako zozerren, koatu taldie sortu gendun, pues hor justo movida horretan, beste talde batutatik etorri ginen jendiagaz, ezta? Jurretako jende lagun batzukin, juntau ginen, Durangoko lagun batekin bebai, gero pues, beti moduen taldie konsolida barte, bat juten da, gero torri San Martin, da hortek ja Best Friends Forever eta topera ea familia bat gara. Osa, da hori gutzako lehena da. Osa, taldie bat gara, bai, ondo, baina taldeen gure artean harmonia idagul... Ez bau bihotzaz joten, ez etako zentzurik talde bat ikie da bolua jotia. Holan biziten dugu, osea, que... Bai. Bale, bueno, gustatzen zitek hainbeste importantzi emati taldi eta familixeiz, laste etorreko juk kaldera pixket, polemikuk ez, baina pixket grazi pixkat hori daik. Baina, lasai. Normalin saixo hau lau ataletan banatzeiat, laugarren ataleak gutxitan iriste gaituk, baina bueno, iriste gaituk ondo. Eta haituk lehenengo atalaek pixkat kompozizioa buruzkoa, gero ziok bigarren atal bat dekela teknikai buruz, hirugarren atal bat dekela gusto pertsonalai buruz, eta hor ja pixkat desbariatuko jau gustukinta hori, eta laugarren atalea iriste bagaituk dek pixkat euskal musikaren egoera, euskal eszenaren egoera, gaztea kritikatu, eta bueno, movida horiek pixkat, ez? Orduan, bueno, ja nahi baldin bak direktamente sartuko nauke kompozizioko galderakin. Eta galdetuko jaten lehenengo gauzaek sortzerako orduen prozesuen nola deken, haudek. Eta pixket zehaztuko jat galderie. Riff batetik azte zeate, melodi batetik azte zeate, ala letra batetik azte zeate. Edo beste nun baitetik. Normalian letrak beti izeten da azkenengoa pulitzen duguna. Porque badekogu pseudoletra bat beti, dala bat, edo danadakua, zeni beti joten dodanian joten dodan ala, nik gauzak esaten ditut. Askotan, ixe beti, ez deko zentzurik zer esaten ari nazen, edo zer abesten ari nazen, baina nire anoie hor meloditzak egiten, ezta? Da, igual, koatu taldeko komposaketa struktura izango sana, hori, abesti bako itxirten da edozen likutatik. Ni askotan, batzutan, behintzet, ideiak nik bideratzen dituanean, nire mobila usteot 500 piku audio grabaketakin. Zin igual noiek aletik ibiltzen, da torrezte edo hotz melodia bat, edo trupa, edo danadakua, da artea mobila, da, pero berdin esten nun nauen. Gainera, nire neskia bai ezagutzen dago, batzutan furgonetiaz goazela bidaian, esatotxe, Silvia, mesez, eten musikia, atera grabadoria, eta azten ara, da gero entori entzun, zakixen bat biderrez, da gitarrara pasau, da hori askotan egiten dugu, da beti lokalera biratzen dugu, edo baita berak igual riff bat atera da bela, edo Martinek beran baterixak zozer pentsau da bela eta, da saiatzen gara, alde baten, hori horren riff horren edo estrofarren edo danladako horren energixa apur bat irunaratian sentiten, da ber zeri behiratzen dozkun. Da holan igual egiten dugu apur bat estrukturia. Da gero, bat deko gunien holan eskeleto, abestian eskeletue, ja, grabau, entzun, da ja, behitu. Jo, igual subixe hemen, hau lar buelta diez, mostoko dugu. Jo, eta egiten badugu no seke, da gustatzen jaku grabatzia, ze askotan, zu lokalian zaubezenian, jo bai, más o menos ikusi leiket baju azera bin joten.
Baina grabatzen gazten garenean, hori ja esaten duzu, ostia, da tresillo hori, egiten bogu bai, jo que seke, pasau timbalekin no seke, da, edo enfatizau no sen non, Mhm. da, holan, pues hori, izeten da prozesu normala. Eta niri piba gustatzen jaten gauza bat, da beti ideia bat hasten dugunean, Martin, gure baterixa, da, el puto amo finalak ateratzen. Igual, azten ga, bai, igual rifa deko 10 segunduko rif bat, da Martin da joten da, parau da, finala, onena bestixen finala, baki zelan izango dan. Hoi, zimi da, ta, amaitzen dugu holan da. Igual justo hasi berri gara abestixan tema, baina finalak Martin egiten ditu beti. Pues experto bat da, así que... Kuriosu hori, rifen hasieran ja amaierikin pentsatzen edote hori, Bai, baina jostien, klaba egiten ditu, Bai. Ixe beti, bai. Erra. Gure taldin beti, usteat, gure bateristik izton makina zarra, en plan, a muerte, baina amaieratan inoiz ez diago asmatzen ez berak, baizik eta tanok. En plan, hemen alaire, hemen moztu, hemen tukutupa, eta beti biltzea txukorre, ondo torriko ziuan gurire Martin bat esateko, hemen hau, eta kitxo. Bale, orduan, esan dikenak pixket kontun hartute, lokaleko lana etxezue, baina ideiak beti etxetik edo kanpotik ekarritxe, ez? Pasajaku adibidez, azkenen urte honetan, egon garela nahiko blokeate, konposaterakoan, holan, irteten zien ideia batzuk, eta, pues igual, zien guztiz bideratu, oza, taldia moduen bideratu nahi nune hori, bideruntz joate zirenak, eta azken urte honetan isa dana lokalian atera dugu. Osa, aurretikan, normalian beti izeten zan hori, no zen onde etorri jaten rifa, eta baina azkenengo abesti hauek ise guztiak, ontze bigarren diskarako prestatzen ari garenak, ia danak irten die lokal, puliduro, sudor lagrimas, da horregon, orduak, eta bai. Bai, eta hor dinamikien nolaku edek, eta, bueno, honek ematezik aukerie galdera klasikotako bat itxeko. Bai. Koatu zerdek, demokrazia ala diktadura. Ostia, koatu nik uste dut, demokrazia txiki bat dala, porque beti irugarenez, bixen diskordantzian badau, irugarren bat, deko hor beran aukera, berak nahi da bena erabakiteko, bi bezino deko. Baina egixe da, ni igual urtekin eta konposaterakuan nazismo hori apur bat abandonau behindu dala. Baka hasikeran, gaztezarenean, zuretzako, zudeko zuzen ideiak diez, diskogrami de oro danak, ezta? Da hori putoa mismo hori dekozuna lokalera joaten zarenean, abestixak ateratzen, más o menos, ikasi dozulako, emotetzu como, igual, potestade bat, ezta? Da egixe da, ekoaturen asik-asikeran, igual apur bat nazi hauan nintzela, baina esan asko irandu, oza, ja maketarakoan, ja demokrazia bat zan, ezta? Baina eixe da, konposaterakoan hasikeran, zelan etorten nintzen, bakarrari moduko proiektu batetik, nik ikusten nituenla gauza, como superargi, estruktura zelan egin, eta ezta? Da horren ejerzizizua, ja, ondala urte batzuk ikasi naban, apur bat hori, ceder edo apur bat ikustia, da benen opinioak, da nik usteot, ordutik ona, gehien funtzionau gaituen formulia dala, ezta? Azkenean, ni abesti bat, nitzako gauza bat da, zuetzako beste gauza ezberdin bat izen leike, eta nik ezin dudana egin da, zuri inposatu abestian ere moduan, ezta? En plan de... Bai. Ez dakit, apur bat. Joseba ex-fascista musical, jarriko jau. Ex-fascista musical. Ez, baina, broma egiadek, eta askotan, talde batean baldin badago gitarrista eta abeslaria batera den pertsona bat, normalean izaten da taldeko liderra, eta normalean izaten da konposatzeako orduan igual pixu gehiena daukena. Gero ikesatekena, irekia alaiz besten iritzira, eta azkenean egin aldek ariketa hori, besteek nahi duten entzun, eta hitzeketik ertetzen, baina konsenso bat lortu, baina, claro, igual ire kasua exactamente, baina
nik uste askotan pasatzen dela horrelako figurakin etxetik ekartzen dutela kanta bat egin daia osorik. Eta, klaro, gero hori aldatzen azte zaizkikenean, en plan, hau nere umea dek, en plan, ez nere umea ikutu, ez? Ja, baina hor bai nire ustez deko paralelismo bat, ez da, bai, nire umie da, baina ni talde baten egon gurot, ez da, Claro. ni adibidez ezagutzen dut jendia da munduan, eta zu bai ezagutuko zu musika estena underground honetan, badazela taldiak diesenak, eta badiesela taldiak non dauen figura bat da eixuen nik mugiten dodana. Bai. Ba, ni nahiagot hori, jotia urtero 2 kontzertu, baina bakin, nabela proiektu baten non danok bat garena, egotia hori, pues, aste bururo kontzertua joten, da gauzien niri eixatia, da jendia egotia, pues un poco, ez da hori baino. Bai, ulertzea. Bai. Ni musika ikusteko modu da, oza. A ber, nik uste bat asko nabarmentzeala talde bat dekenin, ego talde bat dekenin ikizan deken hori, ez? Kontzertu bat ikusten nahi da, taldeki alkarri beire da, disfrutatzen da, zea hori, ez diat esango ez da honik taldeik lider klaro bat daukena eta bestik jutegiena beak esateikena egin da, ez daukela rollo hori, egongo ituk talde batzuk rollo hori baukena beha esen arti, baina nik uste askoz naturalo ikusteala hori izan dekene taldie bat dekenin eta danak guztua edinin zena eso gainin. Bai. Bai, gaina hori gu kontzertotan eta jendia fija hoitzen da, gu kriston gauza politxak esatotzeu bata bestia kontzertutan gabixin bitartian, zela musika altu eda denez, igual hubildu egiten hasta beran gana, da jota bera, que bien hueles, ze guapo zauden, no se que, da gu joden dugun bitartian, zu artea, que hasta, baina hor bitartian, en plan, mantekilla asko moto dut bata bestia, da, hori rollua bai transmititu egiten da, uste dut, behintzat. Bai, hori nik ikusle bezala eharra, honitxaren dela, txeket, hilabete bat edo, Plini etxeket ezautuko gen, Ez? Bueno, dek tipo bat jotzeikena rollo metal fusion, jazzakin, movida un poco extraña. Bai. Eta tipua kiston gauzak jotzen da, albokuai pelarrira gauzak esaten da, biak deskojoratzen da, guan en plan, hau zer dek, en plan, direkto. Hori, niretzat lehenengo aldixe guan, hori, direkto baten bata besti pelarrire hola gauzek esaten, da, zer dek hau. Ja, bueno, alplat, seriotasun hori kentet, ez da. Bai, ondo ziok, izan graziosudek, hori guztia. Bale, berez etzago atola galdera askoz gexo kompozizioi buruz. Bueno, bai, beste pare bat galdera galditziztek, eta gero lehen aipaudiaten etiketa hosei buruz, etiketa edo influentzia hosei buruz itzengo jat. Orduan, galderaek, badakik edo taldekide gorokorrean badakizu teoria musikalik? Beitu, ni bakit teoria musikal, friki bat naz, musikinean friki bat naz, da nivel autodidakta asko irakurri izen dut, batzutan, pentsaten dodana baino askoz gutxi hau dakit, hori fijo, ez da? Hori danok. Hori fijísimo, ez da, baina, bueno, adibidez, bai curiosidad, esta pues, armonías negativas edo intercambios modales egiteko, da konpasatzerakoan, da coger el círculo de quintas y pasar a, yo que sé, igual hiru sostenidoko beste klabe batera pasa o no se queda. Gustaten jate jakitia, baina gehiago bat gustaten jate jendia entzutia. Osea, gustaten jate pilo bat jendia entzutia teoria musikali buruz hitz egitien. Da igual, yo que sé, analizetan Radioheaden abesti bat, eda Tom York onkin daben fumadia, baina ondo asalduta teknikoki, da igual nik izabil, igual, yo que sé, esaten daben erena ulertzen ari naiz, baina bustaten jate hori, pilo bat laniko bideoak ikusten. Beraz, horrek ez du esan nahi, teoria musikalik dakidan, baina más o menos zozer ulertzen dut bai. Ez, eta galderaren bigarren atalaek, ea dakikan teori musikal hori erabili aldeken inoiz kantua sortzerako orduan, edo
edo gehiago Bai, deken belarriz egiteken gauza bat. ez, ni adibidez asko apoietan naz beti doriko da frigioetan, ezta? Vale. Modu doriko da frigioetan. Ose, azkenian eolikoa dana ixe entzuten duguna eoliko da, Bai. eoliko joniko. Bai. Eta nik gustatzen jate, pues hori, dorikotik beti konposatzen hastia, ze azken finien pues, emoten dau como hori, freskotasun bat apur bat, edo apur bat diferentzia egiten da. Beste kolore Metala bat. isetez, frigio utza edo eoliko utza da, hor, Bai. está en plan, semitonuak eta, Bai. doriko esartzen dozunian, horre nota hori apur bat ezberdina, ese la mayor, hor, desatuz, hostia, bitxo, ba, da, hortik bidatzen dut, baina, bueno, gero, egiz esan, garrantzi asko mototzet, melodia vokalai, Bai. da askotan desmonta hoiten jate progresio doriko hori, ze hor sartzen dana, la menor bat da Joseba, saiatu zaitxe sartzen un fa, mag, 7, no seke, la menor bat izango dela. Da askotan, izot, como nere bidean arrisak sartzen, oza, saiatzen naz, ez da, azkenien, pues hori, un puto la, Joseba, eixo un puto la, benetan. Ja, bai. Bai, ez da. Da batzutan, zailaek, azkenin bizigatxuk mundu baten, ja, nau oso igual filosofiko jarriko ez, baina... Jarri zaitxez filosofiko, joder. Ez, baina, joder, azkenin, azken posteun urteetan entzun deun musika eta egindan musika guztiak zentzu bat jarraitu dik, ez da, eta zentzu hortatik ateratzea hain komplikau edek. Hain komplikau edek, ba hori, eta adibideoekin jarraituz ez, guretzat occidental bezala musika hindua, mikrotonala eta holako mobidak entzuteek eta gaizki sonatzeik, baino ez dik gaizki sonatzen. Dek, en plan, baino gaudelako ohituta jaso dugun musika ontara, ez? Orduan, claro, igual nahi dek la menor puteseme hori ez egin, baino aurreko akordeak egin baldin badituk X, eskatu iteik gorputzak, eske hori dek, eske eskatu iteik. Eta askotan trampak sartzen saiatzen naz, adibidez hori, badaz aplikazioak interneten, tipo random, era random baten emototzula akorde bat, da igual nideko tideia bat estrofa baterako, da esatut, bale, zu bixan, ez dakit nola, baina txor random hau egiten da bena, de repentien sartu bierdot. Sartu bierdot, da saiatzen naz, hori interkambio modalak egiten, askotan isageiretan, oso raroak izteten diez, baina hori bebai neri, erabaten, motozte como kapasidadi hoi, igual egunen baten, melodixa bat holan apurat exotiko irteten jakunian, esaten hoi belarrira, ostras, akoratzen naz, igual la horretan, inabela horre, pues hori, bajuan aldatu, jun akordia mantendu, baina bajo aldatu, da gero hori, egin septima, oza, subdominante sekundario, da, pumba, da jauzi horretan, ez da, hostia. Gustatzen jate holako ariketak eitia, ze musika teoria hain estensu danez, askotan ez dakizu nondik hasi, da juten zarenian chat GPT, zelan ikasi musika teoria, beti esatotu berdina, da informazio hori ugari dau, larrei dau interneten, da azkinian ez dakizu zelan nondik hasi zelan da. Eta askotan baita, teoria musikalagin gertatzen den gauza da, dala oso da nire ikaslekin eta hola ikusi etenagatik, Azta iz gauza bat esplikatzen da, ez, moske hau oso zailaek, oso zailaek. Eta gero dek logika bat ulertzea eta jazta, en plan, txikiat. Oso era matematiko baten ikasi leike. Eske... Niretak adibidez, holan ikasi jot gitarriato teoria, zeiniako eraten naz, hori, esoko laugarren mailan, dibujaten ituelan ere mailan, hori modu grekoen grado guztixak, zen ikasi naban, ez dakite ezagutzen desun, rock and roll para muñones pagina bat. Sonatzezik. Nire hori izen da nire irakaslea. Ni hasi nintzenean rock and roll para muñones, hori ikasi nabanik dakidan guztixa. Bueno, nekien guztixa, ze denboriaz, gauzatuk astu inatez, ezta? Baina, da hor baseuen modu grekoak mastil guztian hori ikasteko letra arabera eskema batzuk, ezta? Eskema A, B, C, D, eta
da hori, B gehi C, modo joniko, C gehi D, modo doriko, en plan, holan. Da Vale. holan ikasi naban guztia da, makorretan, marrasten da amaietan eta, holan, buruz ikasteko, era matematiko baten, ze pasatezte, ba, niretzako, da, teoria musikalai buruz dakien norbaiteko hau entzuten bada bontze, igual emoto esto plasteko bat, baina nitzako, yo que sé, do sostenido y re bemol, berdine da. Bai, eske berdina. Nitzako berdine, baina bada asmatzuk, no, porque círculo de quintas hacia adelante son 7 semitonos hacia atrás, baina nitzako berdina da. Eske berdina, en plan, dek kontekstun arabera. Hoi ba. Segun ze kontekstu jartze xoken, nota bat edo besti izengok, baina noti bea berdine, Bai. Baina, karo, nire dira pentagramak irakurtzen ez dakiaz. Ni saiatu nintzen pianu joten, da ni pianuaz joten dakidanat da, gitarrarekiko teoria musikal hori pianora transporta baino dalako. Da ulertzen dudalako, kadentixak, da eskalai buruz da no seke, da, baina adibidez, pianua iruditzen jate, gatza, oza, lehengoz, ba, gitxiago jo izen dudalako, eske nien gitarrean sartu ditua zen orduak, ez ditut pianuan sartu, eta alde batetik bebai, porque hori, ez nazen ez jarri da dakidan teoria guztizet, gitarrari bideratuta dagoenez, bain dudana da, pianoa bat jartzen dakuan pianoan, ba, apur bat hori. Gura abestixak horran bideratu, da jo, más o menos, da segurazki, piano dakien batek usten boste, piano joten, pues hori. Pues hori, risas. Gero baita esan bernean, teoria musikalak indagoela igual, gauza berdina ulertzeko modu ezberdinak, adibidez. Eta hau, nahi ikasle batekin gertatu zaidak, ze ikasleak dezian, sí, yo es que, para sacar la tonalidad de un esto, sigo el círculo de quintas, eta sea, eta nahi izan etxoan, bien, en plan, ondo ziok, baina nik egiteaten adibidez dek, hay dos acordes menores seguidos, segundo, tercer grado, ya está. Menor seguido de mayor, tercer, cuarto grado, ya está. Un 7, gracias. 5-1, fin, ez? Azkenin, era ezberdine gaudela gauza berdineatik itzetxeko, eta hori den lioa, eske, egiz esan, alde batetik, ez gain lio zue, baino, atxortu errazio pixket lio zue izen lehikela azieran. Bai, da gero, azkenia, hori, musiki, hori, bat urte daro gauza komposatzen, da musika klasikan, da dauzen jiruak, eta, jo que se, segun zen movimentu kulturala, romantizismoa barroko da, beran epoka bakoitza, bere esagarriak ditu, da gaur egunera transportalik ezu, oin jala, 500 urtitzen zan, pilo bat teknika, pilo bat gauza, beraz, hori. Da, agujero negro handisa, oza, sartzia, respetu. Bueno, teknikan atalea pasaba horretik, komentako ya lehen esan diatenak, eta igual grazia ingo, igual ez, baina bueno, nik hiru influentzi nagusi notau ditxeat. Influentzi edo toke. Berri txarrak, ustean esan beharrik ez da hola, Euskal Herri mailan, eske... Bai, vamos. Eta espezifikamente esango jat, gaina, berri txarraken disko tripleko toke bat hartu zutela kantu batzui. Oin, eniki, oin momentu exactamente eniki esango zeimen, adibidez, ez hortan basiok zea eta gero riff eta bajadita bat, eta bajadita hori, horrek gogoratu zik asko zea hori. Hiru disko esetago bat. Da gero baita, bueno, hau ja esketzatea, nire paranoia ditu, ez? Baina, gero, hori berretxarrak alde batetik. Beste aldetetik pixkat kuraiezkoare bai, rollo, total. Kuraian toke bat baziok. Total. Ez? Bai. Eta hirugarrena esango jat, eta haude gehiemat irahotzagatik, gogoraztezik Governors, tio. Hoi pilo bat jende zazte, pilo bat, baina usteot, oza, Governors egiz esango dute, ez dut ixe entun, porque, bueno, saiatu nintzen onjala, bueno, saiatu nintzen entzuten, maketatera genunian, non horrek esan iztelako, gogoratzetzela Gobernosei, da no seke, baina egixetez, Gobernoseko influentzia direkta
asko ezin dugu izen, baina dut, Ja, ez ja. dugu asko entzun. Baina igual bai da, kuraian influentzia hori, alde batetik, saiatzerakoan, saiagatzia kuraian influentzia hori da, pasatia gubernuseko abestera erazta. nik ustea dekela ire, haotxen antzekotasunagatik ze puntutan. Ze ik Bai, estek beti berdin kantatzen, evidentemente, ez? Eta ziok, ire ahots tono bat, bai. dek nahiko edo oso antzekoa gobernoseko ahotsan tonoana. Ez diat esan nahi horrekin melodiak antzekoak direnik edo igual musika bea antzekoa denik baizik eta sin más, ahotsak antza daukatela. Bai, jode, gubernuseko abeslarixe, kriston abeslarixe da, hostia. Osea, hori izate hostia, jo, ni eskertzo pilo bat, porque es como, wow, qué guai. Bai. Bueno, guazen pixkat sufritzen jartzea. Bai, Pixkat. A ber, Oso ondo. plan, pixkat. Jendeak odola nahi di, astero esatea. Jende gustatzen zaio hemen, hori, odola ikustea. Orduan, bueno, lehenengo suabe hasiko gaituk, eta lehenengo balderaek ea baukeken teknika rutina bat, edo teknika rutinarik. Edo beste era batera galdetuta, gitarra bat eskutan hartzekenean zeitek. Normalian, gitarria eskutan gitu nian lehenenguan, edo jartzen nahaz esan. Emaiok volumena nahi baek, ez dira guen Ah, no, afinadori jarritanekon. Taulan orduak, ja jendia itxeiken aztezte, ni gitarri eskuandeko danean aztenaz oso harin itxeiken, porque zelan joten nauenez, ezin dute joten egon da albokoaga esate ditu, hori jendia oso urduri jartetze, porque da normalian gitarria eskuan hartzen dodanean, lehengo 15 minutuak da koñazo bat. Piruriruak egiten, da... No berotzeko baita, ez? Bai, baina ez nakon esango berotzeko egiten dudanik. Bai, obviamente, berotzen dut, baina bada jendia, dekona rutina, no seke, estiramientos, da no seke, ni oso basati xenaz kaso horretan. Sartenaz, da... Tuku eta aurrera, ez? Biroketie, tuku, palante, a muertea. Bakit, ondo toriko estela teknika tukartia eta azta, baina... Zeran ez nazen ez gitarra oso tekniko bat bez, ez naz jarri inoz rutinekin. Ados. Hemen, bazioke txekete zautzeken Aimar Metal, dek bere garaian taupada taldean jotzen zian, oain Diabolusin musikakin fitxaudik tipuak. Eta, tipo nahi esaten zian, beak etziala beroketa egiten tendinitis bat eman zion arte. Eta ordutik egite ditula beroketak, baina nik egia esan normalean ez dira asko berotzen, en plan, hori, igual, ik esan dekena, pixkataztea jotzen, momentuan ateratzen egina, eta jazta ez. Bale, zein dek ire teknika gogokoena? Alternate pikin asko erabiltzen dut, riffetarako, porque bai da, igual metalako downstroke asko egiten diesela, ez da? Baina ni riffak incluso ekin dote alternate pikinagaz, ez da? Hori, eseko riffa, adibidez, igual jendie, irakatzi riffa zelan den da mundu guztixeten dau bera, ni dana ekin dut alternatean, dana. Da, no sé, kurioso moduen, nik ustote, zelan, datorrenez akordek itxeratik da, hori, en plan... asko lebiltu dana ikio, taka. Baten, oindala asko, saiatu nintzen zui pikinagaz, baina lagana ban, ze, pfua. Hor gero sartzeko asmoanean. Baina, bai, que poco su pikin. Bueno, ez, lasai, estek especifikamente zui pikina, baina, de hecho, galdetuko ya, zer justu apuntetan urrengo galderaek, txuleta ibeira ino betire. Bai. Inoiz
ikasten saiatu izen, baina asko kostatu zaigen teknikan bat? Zui pikina, esan guke. Bai, soy pikina bai, baina, porque, hori, denok ekin jogu gure metal etapa, uste hor, nik ez da, beti ekin jogu da, ostia, adibidez, ni joten naban rock and roll eta blues eta Sutagar ezagutu naben erarte. Da, Sutagar nahiko berandu ezagutu naban, ze baino tut, hasik erako influentzixak, zien más rock and rollero 70s, 60s, no sé qué, da, nik ezagutu naban Sutagar, pues ja hori, ametzak pilatzen diskoakin edo lako soser, oza, ja berandu. Da, etuten naban, emekin taldi esala, da, ostia, izen zan, ametzak pilatzen ez, aurretikan, baina ez asko zorria, aurrera hau. Da, buah, akoratzen naz, Marin solua saiatzen ateratzen da, jo que se, edo, zan da, jainkoien guartian egiten daben Soul War, buah. Gainera, behitu gu, kaso, Sutagarrekin pasaten gakun gauzak, gu talde moduen, hiruilero egiten dugu formakuntza sesio bat. Gu WhatsApp taldean esaten dugunien formakuntza dauela, esan gure dau Sutagarreko kontzertu batera goazela, hirurok batera. Horta, gu beti en plan de, oye, tokaten da formakuntza, non, arrasaten, baki gu ja hirurok, Sutagarra ikustera goazela, formakuntza sesioak dizela. Vale, ona bari, ona bari. Urrengo formakuntza segun nundan kaso egin, Juan Albanauk, Gombidatzen esaz, vamos, formakuntza guztixetara. Ez baina, hostia, justu alarma diskoa atea ziatenetik, tio, hasi dituko hain kontzertuko ematen da zea, eta etzik bat behakeko intziditu momentuz, tio, eta urtebete pasa, azkena ikusi nizkian, aurreko urteo ekainean. Eta nik Sutagarren bena berdiat hori baino gehiagotan, en plan, ezin dira, urtean behin gutxiek. Gu behintzat esagatzen gara, hiruilero inberrekoa. Enpresetan eta egoten die formakuntza hiruilero, gu enpresa bat gabe bai, gu hiruilero formakuntza sesio. Gustazite gau. Baina alere, ez aiz librauko. Esan diau, hori ikasten kostatu zaigen teknika izan dekela zui pikina, así que emaiok saiakera txiki bat, ez? Bai, eskero, zagit, Oin barri ungoik. Ez da ez, igual mitiko... Ez que ez dakit plan... Bueno, hortik zik. Ez que berotu bierdot. Ja, lasai. Que va. Txau, pusen. Bueno, ondo, lasai. Piruriro, baina... Eukikok beste tarte bat pixket geixo luzitzeko. Ze oin galdetu behat kontzertutan jotzeako orduan hori ja aiez kantu bat jotzen, osea, eta, ostia, ja, pentsatzen aiez, bazetorrek, zati hori bazetorrek, mentalki prestatu beharrek zerbait espezifikoki komplikaturako, bazioko lako zehose, imaginatzea bai ez. Bai, baina gehien bat ez satizai bat saia delako, baizik eta kontzertutan pilo baten gorila egiten garelako, da batzutan esatut, ostia, que ointxe solua edo ez dakizea tal etorten datzu, ezta? Izen leike holan puntu bat, non batzutan, en plan, zerixo, da, igual, zu artean keako solo horretan, dala, en plan... Eite otomen salto bat, orduan, en plan, hor, ja, sauzinien, hori, superbero, mugiten batetik bastera, da, tokati datu bai xeldike holan, iguale, gehien bat emoto este respetu geixau. Ahotzarekin bakarrik geratzen naizen zati bat, gitarraz geratzen nazena baino, diskoa entzun leikezu, ez da oso lan gauza tekniko askorik. Ez da, baina iguale itzen dugu zen zati bat, non geratzen dena ahotza bakarrik, da gero sartzen gara hirurok batera, da parte horiek aiagatzen denien igual geratzen naz más atento, gitarrarekin baino, baino zut, osea, no haiz...
sakar poko, baina hori. Ados. Hau ja kuriosidade dutxez. Drop D ala drop C? C. C. Bella, Drop C berritxarrak da total. re estandar. Nola re stand? Bixetan. Bai, bisetan diko abestixak. Diskua integro dau drop zen, Vale. da ontxe hurrengo diskorako bagabiz abesti batzuk egiten en estandar bai, en re estandar. Baina bai. Ez que horrek indar asko zauge, esan berrazio horrek indar asko haugela, bai. De hecho, gure talde introduzen jotzei hau. Eta, da gehien bat izenuan, taldea sortu ginean beste gitarrista oan jaetziok, eskerrak, ez ninduen oso ondo ematen behakin, baina tipoa etorri ban, ez que guan tipo oso exigentea, en plan, sí, pero tocamos en drop C, si no, no. Vale, pues no. Berazean oso seguru drop zen izan behartziala, eta nita baterista, en plan de, guri igual txiuk, ez, drop zen, en plan, sin más. Bajistantzat kiston puta da guan, ze bajista guan tipo bat, momentu hartan 2 urte zera mazkian jotzen, eta jotzezian beti estanda. Eta inberri zentzian sokalodiagoak erosi, limatu zehuela sokalodiena sartu alizateko, liada batzuk, tremendos. Hori pasa jaku gure taldean, eta bera bajistia, irabiltze ban, dala gitzir arte, 5 soketako baju bat, eta 5. soka horretan jartze ban el do, da gero horra aguduan zeukon una cuerda más aguda. Ontze, erosin jau Mustang bat eskala korta, da eskala kortarako, aurkitzu bizuz, sokalo disek, baina con el entortzao para eskala korta, lortu jau, hori, lokaliza bindauz, marka bat egiten da zenak eskala kortarako nahiko lo disek, da ontze puta madre. Baina, adibidez bai, Jaguarra erosina benian, ezin gendun drop zen afinau. Ze, subixan kintajeko perilla hoi, eskatzen zuen, subitik kanpora erabatia kintateko. Vale, da oso kurioso da oso posik nau, ze Durangon dauen lutir bat, albea gitars, aurkitu ban soluzio bat, da, erakutziko dut kamerara, porque es super curioso. Ados. Gitarro, ne? Hor gero sartuko gaituk baita, baina, gitarra eharra. Igual ez dozte entzuten, baina... Fijasi ez? Ikuste zu tornillo hoi? Ze tornillo? Subixana. Justu, subixen ertetzen un tornillo hori esatek? Karo, gauzie da, tornilluek danak doiazela honan. Bai. Baina zelan eskaten da benez, perilla hau, piribile, hemen dauen utik ateratzia, eiotzen hemen mostu, hori, perilla horretarako, doblau, da tornillo bestaldetik sartu. Vale. Oso kurioso, baina ontze, zejuela deko zu hemen, da hau subitik kanpo dago. Da, eske ikusi jaterin raru iruditu zite, baina enian ulertzen exactamente ze pasau dan. Vale. Bida, eskala motzeko gitarria danez, drop zerako ez dau prestatute hau drop zen joteko. Claro. Ta eskatzezten gitxi, baina subitik kanpo geraten zan. Da hor, bai, txerrak, que es un máquina, etorrizten egun baten, Joseba, tengo solución. Cortamos, doblamos, echamos, tornillo por otro lado. La puta madre, me sacas una foto y ponemos aquí en la tienda. Puta madre, bai. Ni hongo ninduan en plan de, ¿cómo que cortamos y doblamos? Destroy, corta y dobla lo que quieras. Bai, Bai. Vale, venga, faltazitek hiru galdera faltazizkuk atalago amaitzeko. Orduan, oinen goiaten galderaek baita klasikotako bat, baina dek pixkat klasiko bat aldatzen jundekena. Orduan, berez, dek tapinaren testa, bale? Basikamente dek joizak ire tapinik onena. Baina, nola badakiten denak ez diala ni bezalako solista frikiak, Junauk pixkanakat
challengea edo testa pixkat aldatzen. Orduan, daukak, tapinaren testa, rifardoaren testa, dekela Bai. ire rifardo egonena jotzie, edo arpegioaren testa, dekela arpegio polit edo ederrena jotzie. Orduan, iruretatik nahi deken aukera uleikek, eta jo. Vale. Hombre, ontsi igual, flipa bat moduen geratzen az, beste gitarra bat hartzen badot, tapin testa iteko, baina niri, bueno, influentziak lehen esan dozunak, pilo bat, baina ni bai komposetarako da, entzuten dut musika oso ezberdina. Aha. Oso ezberdina, plan, igual gainera, igual esatenean irteten rifaren bat edo, igual jartzen dute Antonio Machinen disko bat, por decirte algo, porque Antonio Machinen entzun dut, da horran instrumental linea edo, jo que sé, edo milongas uruguayas, bai, intzintuaz pilo bat, horran kadentxisak, analizetantuko, da, creo jartetakoan, da, oingo, azkenengo 6 hiletan, entuten ari naiz, pilo bat, Midwest emo da, Donatzik. math rock eta hori, pilo bat a bloke, gomenda baldetuaz pilo bat disko, porque badaz batzuk, que te explota la cabeza, atapina gustatzen batzu da badau bat, dala Tiny Moving Partsen, ointzez, bakit, que es la 3, dakit diskua, da badeko lan arpegio polit bat, afinazio oso arraro baten, da, igual hoi tapping test modukora, igual moda genezake. Vale, hori, Igual- eune egena. Bai, Nik hori joteko. askatasun oso eustiko jat. Porque bada afin hauten plan, fa no sé qué, da. Vale. Eharra, gitarria, dios. Hau nire lehenengo gitarria izen zan. Bueno, lehenengua en plan ona, porque Ja. hasi nintzen Epiphone SG bataz, da... A ver... Bai, izan zen. Tranqui, Momentuz oso ondo sonatzen ari dira, benetan, Momentuz oso guai. Promete. Guapísimo, Chapo, guapísimo, Lepo molauzi, benetan. Ba, Ostia. hau, osea, erabiltzen da bi pilo bat die, ixe denetan, hola, gitarra ez oso zikinak, da, tapin, pues ixetez, tapin hau da, txorakeri bat, osea, da oso erreza, Bai. Baina, da, super elegante, Oso guapo. bai, da, holako gauza pilo bat dauz, gaina afinazio batzuk, pues, hori hau da una afinación suspendida, sus 4, sus total, hasta, holan un poco de oído, sus 2 o sus 4. Da afinazio hor berezitan, con mucho, en plan, hori, nota aguda hor asko, apoio rítmico batekin, oso tekniko, oso musika teknikua da. Oso musika teknikua da, math rock hori, baina badeko lanko osotasun bat, tipo freskura hori, da, bai, oso engatzate, Tiny Moving Parts, Color, talde ustot diela, ezatu batuarrak diesen, ala erresuma batuko, ez dakit oso ondo, da gero bada talde frantsesa edo kanadiense dala, joder, Delta Sleep. Vale. Delta Sleep, da disko bat agertzen dana tipo pulpo urdin bat, Ni puta idea, Hoi diskoa- baina peiratuko jat, hoi diskoa da karamelo moduen ze hoiek, zu gustatzen badetu progresiboa gustatzen datula bakiak da, Bai. da badakate en plan hori, ba igual baterixe dali alde batetik, bajistia beste batetik, gitarra beste batetik, 3 bueltara juntetan die egiten da bi una cosa super guapa, gero aldentzen die berriro, da gero laugarren bueltian berriro sartzen die batera, da olako giro batzuk das, da en plan te vuela la cabeza.
Bai, Delta Sleep eta gainera tipua ahotzan, osea, tipuan ahotza kristona dabe bai, da oso talde guapu da. Ba, emango bat bistazo bat, bai. Egizan tapin hori asko gustau zitek. Bai, Bai, esker. bai. Venga, ingo esket azkeneko bi galdera eta gusto personal eta pasako gaituk. Perfecto. Bi galdera hau ditu pixkat, bueno, batek oso graziozu, nire ustez. Eta besti ere, ja pixkat, kontroversia. Ez mucha kontroversia, baina pixkat bai, batzuk gauza bat opinatzei eta oso seguru zeudek, eta beste batzuk beste gauza bat opinatzei eta oso seguru zeudek baita. Orduan, lehenengo galdera graziozu. Bai. Behatz extra bat eduki beharko bauan, nun eta zeatik. Guau, Bueno. Igual eskerrian, Mhm. zelan rifa jote ditua zenean beti nahu igual eitzen hori kintia, da debeko torre meñikien mubiduten edo piruriruak egiten be bai, ba igual enkingo nabazen, baina enkingo naban hemen Beste bat, hori eskerran, baina akorde figura geisha egiteko da edo nota pedal bat mantendu alizeteko ba hori, mastilen gandik beste leku batutan edo. Bai, basikamente kolore geixo sartu alizeteko, ez? Bai. Vale. Ados. Baina hostia, Bai, hasi nintzen, gitarra jotzen hasi nintzanean, edo, bueno, ni hartu izan ditua zen, gitarra klasea bakarrak flamenkoko klaseak izan ziren. Vale. 3 hile guanta honaban, flamenkoa guzteten jate, baina ez asko. Osea, guzteten jaten, porque bai, joder, española hor, nailon soinua, no sé qué, joko bai, rumba, no sé qué y tal, guapodek, baina, hostia, esan justo nire bizitako sasoi horretan, gorputzak exartzen zitaidan, ezta? Momentu horretan eskatzten, Marshall JCM 800, Procorrat, y palante, ezta, ba, igual. Bai, zuen, teknikoki bai, ez dako teknika askorik. Ados. Ben, bate guztia, enau akordatzen zeinek esan zion tripan. Da, hartara, mendik, da, ni en plan, nola que tripan, tío. Qué asco, ¿no? Hostia, aprovecha una idea, momentu hau, esateko, aurreko astean ez nintuan konturatu, baina aurreko asteko gitarrizketa izenuan 50 Esatekela azkar, baina 50 saio indizki hau, hasi ninduanetik. Eta espezifikoak izateko, haudek 50 online. Ze lehenengo izanuan Andoni Ollokiekin etorri bala tipoan ere etxera, eta inginean etxean nola, baina hor ikusinean infrastruktura ez zuela onena gauzako laiteko, orduan ba, formato honekin hasi ninduan. Eta, bueno, sin más, nahinean hori puntualizatu, eta eskerrak eman etorri zaten gitarrista guztioi, etorriko zaten gitarrista guztioi, eta horreko horria matxaten edo esaten, eta YouTubeen edo Instagram edo zein lekutan ikusi gaitu zuen da nire, bai, benetan eskerrik asko. Oin gogoratu nago eta esan beharra zekat. Bai, no, sorixena, baina, ostia, oso guapo, tio, da sorixena benetan egiten zuen lana gaitik. Eskerrik asko. Ni bintzet oso gustoren hau, oso ondo tratazte doztezu, oza... Ba, esan niana, parre batzuk egin, da musikiatik itzen, da gitarriatik itzen, da... Baina hon, atalontako azkeneko galdera jabatu dek, galdera, entre comillas, kontrovertidua. Orduan, oso berez galdera zaila estek, baina aber zeiru izaken. Ire ustez zer de gobio, gitarra on bat, ampli txar batekin, ala gitarra txar bat ampli on batekin. Izer nahiago izango duke. Gitarra on bat, ampli txar bataz. Gitarra ona, ampli txarregaz. Vale. Da esango tu segaitik. Gitarrak, gitarra dituaz, friki bat naz, gitarra eriko eta egixe da, segun ze gitarra, sozer esatotzula, jaso hartzen dozunean, ebatzen dozunean, joder,
igual ez dozu ez dakiz ere estilo jo inoz, baina hartzen dozu da bakarrik esku da biderate dotu hori jotia. Ni jo izan dituaz gitarra inkomodo pilo bat, da ni gitarra inkomodo batekin, ja jarri aldoztezu Mesa Road King V no sé qué, que erosos banau, gitarratik irteten dana da, sonauko dago bai ondo, agia bai, baina ni ez naz eroso sentitzen, hori gitarra mastio solodi bataz, edo pixu asko pisaten da hemen batekin, edo kabeza egiten da hemen asko gitarra batekin, oza, nire ustez, gitarra ona, ampliona baino. Vale. Bez, esan diat galdera kontrovertidu guala, ze ni adibidez natxo gadoz, da jende asko etzi gadoz. De hecho, esango nik gehien guk esan dikela beti hemen nahiago dula gitarra txar bat, amplion batekin, alderantziz baino. Baina, bueno, azkenen izan degena, iretzat garrantzitsua baldin, momentu hortan gitarrakin behakin eroso sentitzea soinua baino, ondo, plan, zin baz. Bai, no sé, bai, dixetez, oza, no sé. Eta... duda barik, Ina, gero eta geixo pentsatzen modanean, gero eta adosa hona hau. Bai. Ez, gero baita hemen ziok, eta hau askotan galdetu izan ziaten nahi bueltan, en plan, bale, baina zer dek txarra, ez? Ze, claro, alperri jarriko diagu, 4.000 euro balio ditun Gibson Custom Shop bat, Academy edo Mini Marshall baten, ez? Ez dik ondo zonauko, esan nahiat. Baina ulertzea ez esan nahieken. Erosotasun hori, egia gitarra txarrak oso inkomodoak izan ditukela normalian. Ni hau gogoratzen naz, hori lagun batek utzi zidala baten Gibson Junior bat, estetikoki increíble, baina bazen mástil uste 60s, mástil 58 edo lako soser, da San Mazakote bat, da, ostia bai, gitarra guapu gazan, da, segurazki pastoi bat kostauko bala, baina, jode, ostia, mastil horregaz, igual, akademi bat nahiago, segun ze akademi bebai, bolau egiten dozu, igual, ez dakit, Ja. Azken nien, bueno, bolau, azken nien, zure atamarretan da, ez da, magia hoi, baina bai, oza, ni nahiago, oza, niretzako gitarra txar bat ez da gitarra, baratu bat. Niretzako gitarra eskasa da, eroso sentitzen ez nahi gitarra hoi, eta izin like, una 335 del copón de no sé qué. Ja. Bai, hori, egixedek, claro, hau beste matiz badek galdera honi, ez? Nik normalin txarra esatea jaten esan nahiat merkie. Plan, normalin hortik zik, ez? Merkie garestixe ona txarra. Baina egixedek, komodidain asunto hau, ostia, eta gero igual ez enzi gitarrie inkomodu edan ego estan, baizik eta ze ajuste dauken. Osea, adibidez, mastile ikesan dekena, mastile etxioa ajustatzeik, baina, claro, igual ze akzio dauken, ze soka kalibre dauken, hor baziok eure ganatzeko faktore bat baino gehiago, ez? Eta, hau, askotan kontatu diat saio honetan, da nik uste baita nire bilo baire kontatu gozetela egunen baten eukitze gaizkiat, tekela Nueva Yorkera junitxean Guitar Shop, Guitar Center hauetako batea, Samash Music Store. Eta probatu nizkian Gibson 335, Flying V, Les Paul, PRS, $5,000 balio zian PRS eta hola. Eta super inkomodo, tio, batzutan. Esate ban, hau zer dekin, nolak honek 4.000 pavo balio izkikela, zikizton inkomodoa, kiston sonau oso ondo, desde luego, baino eskutan hartuta oso inkomodo. Igual hori dek baita ni ajuste konkretu batea ohituta naholako, eta ajuste hori ez tekelako peti gitarra dentan berdin egoten, ez, baino. Hemendik aurrea kontuan eukiko jat komodidadar asunto haure galdera hau iteatenean. Baina, claro, galdera iteko berez simplenadek ona, txarra ona. Bai. Bueno. Claro, bai. Vale, gauza bat ingo jau. Ni birra baten bilan itxik. Bai. Bueno, hobeto esan da, ja, abisa jaizuet, nire segidore maiti 0-0 badala, vale? Ez zaitzen nahi, no? Baina, eskauko jat, albaldinak, aldek,
eskauko jat, ba hori, iru bost minutu hautan zerbait jotzeko eta jendea entretenitzeko. Vale. Bai. Hartuko tel. Bai, hartu nahi dekena, eta jendie ire eskuste jat, bale? Oso no. Ontxe nauk.
ederra. Justu, claro, normalean jutu inaukenien ez dira zer entzuten. Eta beti tortzenak gustatzen zaiak amaieran mentzat pixkat entzutea. Guapísimo, sietea dominantea sartu horretik egin degen akorde hori, guapísimo, Zer guan, a ver? Inalde berriz. Zeinean, dinosu, sietia, esan duzu en el... Sietea justu azken bigarren egin dekena, azkena tonik hori sietea. Da horren aurret, sietean aurretik egin dekena? Hoi ba, Vale, guai. para resolver ahí, hori da. Bai. Ados. Venga, ja jendi entretenidu dikela pixket, sartu batzuk gusto pertsonala atal hontan, eta segurazki beti bezala izango azkeneko atala, zeske aztea izketan eta klaro, ja, 11 eta 10, bueno, ea zen modut jutean atal hau, baina bestela azkenean utziko jat pixkat, bueno, itzikusiko ja, zer gertatzen. Nahidek, la resistencia inoiz ikusiek. Bai, claro. Vale, la resistencia, entre comillas, la resistencia galdera orain nahi edo gero. Kurosinean, botazu, ontze. Poten goiat. Sin Vale. miedo. Bakik hori la resistencia galdetxe bela, zenbat hiru daukaken bankua, bla bla bla, nahi hori txek interesatzen. Ni nahi atena jakindek zenbat gitarra dauzkaken momentu hontan, eta gitarra horietako bakoitzat zenbat ordaindueken. Wow. Vale. Momentu hontan, etxiak balio oendala 5 urte, ez, oain. Ez. Ontze got. Bat, bi, hiru, lau. 5, 6, 7, 8 gitarra. Xildu ahi. Bai. 8. Ni bost ezkat, ez niok igual nire bost. Bueno, Akustikak ni 6. vale. Ni akustikagaz. Es que... A ver, dekot. Hau, Bai? 3-5-a, Bai. hau gaina erosi berrixa. Dekot, Jaguarra, Explorer, gero dekot hor Les Paul bat, Strato bat, eta gero dekoaz bi akustika, espainola bat, da ukelele bat. Vale. Ukelelea konteta, 9, bestela 8. Bai, elektrikakin geratu gaituk. Vale. Venga, Azten da. la pasta, dímelo. Vale. Hau izen diez, 2700 reverberatik. Buah, Ba, baina, izen da, como en plan, urte askotan, ahorratutako oso zer, da esan, como, la gitarra, ezta, da hori. Ordu extra asko sartu estian, esan aban bitxu. Onti izango da momentua. Da, hau da, garestiena, eta ez naban berriro hau ordainduko gitarra baten gaitxik, baina... Ja, baina nahi joan, ilusio aitezian, ja, bai. Ez dekot beste bidiziorik, oza... Ja, ulertzea. Honen gaitik, hori, 2700, hau da Squire bat, hau izen zan, hori, merkie, baina gero jarri notze zan, Jess Loureiroko, Jess Loureiro da, ez dakit, Galiziarra edo Madrilan den luthier bat, eskuseinako pastilla batzuk. Brutal. Hau izen ziren usteot, 400 euro, ge 1 euro pastilla, más o menos, Vale, 500. Gero horrekot Explorerra, Gibson Explorer Gothic bat, hori izen ziren 800 usteot, bigarren eskukua. Vale, kompra ona. Bai, Bai, nahiko merke, ze tipua bajista zen isetez, erosi ban oindala pilo bat urte, nahiko maltratatuta zeuen, pilo bat piko seko zan, humedadia, gitarra esan ondo sonetan, hasikeran, eraban naban hori, nire laguna hori lutierra, edazazten gitarria ondo zeuela, solo que ajuste bat bieban, da un cañón, hori bai, ustot sortzireun ziela. Gero gordeko tokai love rock bat, hori ziela 400 euro usteot. Da, gero estratua, ez nasa korretan, baina gitzi, da elektrikori geixoz dekot. Ze bestia jadi akustikiak eta. Vale, eharra kolekzizio hau egena, Bai, eskara hori, azikera bat nara pilo bat urte, baneuen
oso biziaute gitarristas.infora, Ba. da aldatu, dosinaban isetez Epiphone Explorer Gothic bat, laureun euro inguruan da zen bat, aldatu naban puna LTD Flying, gero onkin una Jackson Randy Rhoads, gero Telecaster bat, gero aldatu naban por una Blade, Strato, da no seke, da holan aldatzen, da onkin naban sasoi bat, hori, zala pilo bat gitarra, ezberdin eta. Baina gaur egun, hau dituaz, da ez dut uste mendik gitzira beste bat erosiko dodanik. Momentuz. Ados. Grazi jentziz, ni natxok, nire aurrokin da zea, ni natxok planteatzen erostea nire akademian saltzen dagoen, okan ustea dekela marka, 160 pagoko estrato kutretan nazkarri bat erosteko asmotan. Asmotan, ezketeken plan de, a ver, behar diat, ez diat behar, baino behar diat. Es que, Total. Es que etzekat estratoik, estrato bat beuki behar diat, ez? Claro, gitarrista bat baldimaiz, estrato bat euki beharra, soinu hori, ez? Da hori. El tono, el twang. El tono, da ja nere burua pixketa engainatzen horrekin. Venga, baina goazen guztok perrotxonarekin sartzea. Orduan, oin botako azkiat 3 galdera, astero esatea dau, egon nahi, esateik azkolain markatu, eskalope daiteko a lo Malmsteen, buah, hori igual... Txegit, hori zaila. Ez dut jo, bueno, akoratzen az, Dani lagun batek sekola gitarra bat egin por Dani de la Osa, izen leike? Sonatzezi izenak, baina bai, ni sonatzeste, igual ez da Daniel de la Osa, de la Osa dalas, fijo. Vale. Da basekone eskalopez a partir del 15, da oso lelako aldetzeko, da akoratzen asa superarraro, porque oso komodua san, baina, karo, ja Malmsteen moduen dana eskalope, ez dut probau inoz, nire teknika eskaserako, ez naban aprobetzauko bapes, baina... Nei bildurre matezik, tio, nei matezik zehose, en plan, ezin digondo, ezin digondo joi. Que igual, ojo, es la rueda, da igual da kristona, da... Igual? Ez dut probau nun, ez dut probatek ukeraik eunkin inoz, bakarrik hori baten, da partir del 15 da, ya ves tú, para mí partir del 15, quítame estos trastes, porque horras nase gaten niños. Está, baina... Joder, baina eske azten hau imaginatzen, eta... Baina nik zapaldu inberdeat, gurre bestela ezin dia, jo, Está, hora irian, a ver, si, igual sokak doblauko itxuaz edo, tan... Nahiko nikek probau, baina irutzen zitek gauze bat, kiston... Txaiat, raru. Bueno, 3 galdera engotxeat. Ez ditu galdera zailik, baina aldi berin batzuntzako galdera zaile dituk, bale? Orduan, talde favoritua? Ez, galdera? Aldia, ontze, lehengo, en plan, bizkor bota bat, esango nutun, Graveyard pilloa gustatzen jate, diskuak, netzako Graveyardrek deko gauza oso elegantie da, disko guztixen hasierak akojonanti diesela. Graveyarden disko guztixen hasikerako kantak, edo disko hasteko era, kristonak diez. Osa, kristonak. Da, hori, en plan, como talde, lehengo etorri jatena. Gero, apura takota hoiten badogu da euskal talderik kutxunena, esango duen Kuraia dudabarik, porque Kuraia enbena, osa, Kuraia gustatate asko pilo bat. Kuraia kiston guapo zio, Bai. Eta hori, nik metalero virtuoso zale bezala esatean, nik Kuraiako soloak jotzen, zekizkiatenak, disfrutatzeiatenak, eta ditu broma puta bat berez, entre comillas, baino ze ondo inda dauen, eta kantak ze ondo inda, nahi, Kuraian asko gustatzen zitek, nola joaten dian kapak gehitzen. Rollo, azte dituko movida batekin, eta, esatek, adibidez, egun zentian, ez, dekela hola kanta mitikora. 8 minutu, eta azkar pasatze dituk, tio. Eta azkar pasatze dituk, ez esatek, denbora guztian haidek, buelta bakoitzean, ja, aspertzea unean, gauza bat gehiago. Eta, brutal. Baina, Joseba Ponce iruditzen jate, komposaketare aldetikan,
kriston musikio, oza, kriston musikoa, ja bat duten eran, dutekon diskazuak itzelak diez, bai, kuraian, obviously, kriston diskake bai, eta J. Peloian la klonen klana, hori diskaia iruditzen jate, itzela, beran musikia lertzen da, ben modu hoi, iruditzen jate itzela. Da, niretako Fer da, Euskal Herriko hautzaik, vamos, elegantiena. Da, Estrikaiaren oso fan gara bai, utaldian. Da, akoratzen da, Dramatic Throne-eko jiranko kontzertu bat askotara joan ginela, da hori, Fernando enbena bai, puta. Urrengo galdera pixkat zehazten juteko diska gogokoena. Wow. Diska gogokoena, behitu, igual plot twist apur bat dago hemen, esan aldotzut, igual, euskal diskorik gogokoenetariko bat, sino gogokoenetarikoa izen aldala Kerobiako Supernova. Vale. Ez bakarrik diska zelan daben komposatutara, porque da la hostia, sino Supernova proiektua zelan egin zanagaitik. Ez dakite apur bat horren inguruan zazen edo ez. A priori ez. Supernova izen zan, ez bakarrik disko bat, sino proiektu kultural bat. Osoik, ez da, crowdfunding bat eta crowdfundingetan participaban guztixak, beran karatulia eta, zuk hartzen bat dituz, usto izen zila 2000 ale. Vale, 2000 ale horiek, bata bestean albuan jarritxa, egiten da bien mural hori, da diskuan portada. Da, gero, kontzeptualki oso letra honak ditu, oso, da, hori, nire influentzia fijatu edo nire musikan, ez dozu kuraiako influentzia oso kuraia parkatu, Kerobian influentzia oso direkto orkituko ez da, baina esan nuen neke, dori disku egiten jala, itzela. Da, ontze, pentsau egiten dut bat, en plan de, da hori torrez zela, así que hori... Kerobiak talde bat, igual bere garaian, eta hau, pixkat laugar nataleko komentario badek igual, baino... Bai, horre. Ez, dekela talde bat, igual, mainstreamean egon dekela, ia ziratik eta hola, eta askotan ite jau mainstreama txarra dek eragiketa bat, eta beti etze, askotan bai, askotan nire ustez ala dek. Baina, ostia, Kerobian kasuan, tio, Kerobiak bazeukean, eta orain bueltatu direla, bazeukak zerbait, esatekena, hemen musika elaboratu, hau pentsauta ziok. Eta egia esan, ez tek nire estiloa, baina Kerobia guapo ziok. Niri Kerobia pasaitzaiadana da, bebai, giziadana moduan oso berandu ezagutu nabela, oso berandu, igual, hasi nintzen Kerobia entzuten 2019an, olako oso zer. Bai, hori oso berandu, bai. Oso berandu da, ez da. Lehengo diska jatzen asko harrapatu, baina Rose Escargot iruditu zitzaidan kriston diska. Gero, hori, sakarrontzen triologia hori, bai, iruditzen jaten super guapo, zelan zegoen musika aterata eta. Baina gero, buelta hausien, junintzen azpeikira ikustera, da, igual izan zen, porque neukazen espektatiba super handixak eroengan edo ez dakize, da, ikusi naban kontzertua gonintzen da, joder, ez dakit, da jau, atera da ben diska, ez jate rapau. Ez da, ez como que proiektua hil egondan bitarte horretan flipau izte, da, ontze ikusteko aukera dituaz dauzela eta, ez dozta inbeste, da, joder, pena moten dozte, ze, nibak nien, 2000 epoka horretan, jakingo manu, zeuela Kerobiko kontzertu bat ezakin nuen, komunitateke, pero hori kilometruak egin ja, eta baina gaur egun, eta ez dakit, pasate hori, da, apur bat, ez dakit segatxik izan dan, baina, bai? Bai, igual, askotan albumin ez jetuk espektatiba batzuk gero zuzenin betestinak horire gertatzek. Ja, bueno, ez, baina, ez dakit, porque zuzenian, ondo, kontzertu gona izen zan, baina nik ustot ja ez dakit, igual, hainbeste kaina monotzen kotxia da Kerobi entzuten, kiontxe ja da, como, pues, indala, beste sasoi bateko musikia ez da, eta ez dakit,
Vale, ulertzeat. Vale, eta azkena, hiru galdera hauetako azkenak, kanta favoritoa. Wow. Wow. Kanta favorituena. Ontetorrizte, bebai, sin pensar mucho, 1000 razones Luis Brea. Ni puta Ez dakit ezagutzen duzun. etzaukeat, baina ni beti Kantautore danai madrilar bat. bai, jesot. Ba, kriston letra, gustatzen, osea, Luis Brea asko gustatzen jate bebai, ze letra nahiko kontroversio dekoz bebai. Vale. Ze ulertu leikesus como si tuviese mucha caspa la letra, edo ulertu leikesus como una manera muy poética. Da hor limite moral horretan, asko jokatzen dao, Aha. da ni Luis Brea gustatzen jate, ez bakarrik horregatik, Baina, ba, 1000 razones usitate, una pedazo de canción. Increíble. Vale, perfecto. Ba, venga, goazen aurrea. Oain eskatuko jat, Dream Team bat. En plan, Dream Team musikal bat, talde bat sortuko ikena, en plan, supergrupo bat, Bai? eta sartu alaiz supergrupo horren barruan, ala ikusle bezala. Vale, bakot. Errez. Dave Roll baterixan, Vale? John Paul Jones bajuan, Vale? da Josh Homme gitarra da abesten, Vale? da hoi deitzen da Dem Crockett Vultures, da gongo nintzen lehengo filan. Deitzen da nola? Dem Crockett Vultures badau proiektu bat, Proiektu hori existitzea, esan dekena? existiten dau, bai, Bai. increíble, diskentzun bizu, increíble. Gero badau beste laugarren tipua, baina horran izina ez dakit. Aha. Baina, itzela, pasakotu, WhatsApp bidez edo, pasakotu Bai, diskoak, pasa. proiektu itzela, oda hoi. Bakarri dakate disko bat, Aha. deitzen da homónimo, Dem Crockett Vultures, locura. Kroket. Dem Crockett Vultures, ja. Eskalopez. Eskalope. Ikusteko falta zaien kontzertu bat. Ikusteko falta eten kontzertu bat, System of a Down. Bai, ulertzeiat. De hecho, hostia, honek, esan bekerin mine mantzi, ze 2008en Resurrection Fest festivalen jotzezia behan, eta nik entrain aukean, eta ilusio espezialan aukean, sistem ikusteko, eta eta nasak euse gertagoan, 2008 bateko bigarren kartel hortan, en plan de, bueno, pandemia eta gero, benga gatzea, oindikene kartel hortan zaudean, eta aurreko urtin jungitxean, etzoan System of a Down, me cago en la puta, etzoan. Bai, ni akoraten naz, 2017 uste downloa den, etorri ziela Linkin Park, Bai, da ni sarrera neuko esan, eta zizan jun, baina ez neukon norekin juen. bakarrik, Justo Ja, neskia zeuen ikasten da no seke, da justo azterketa garaia zan, da berazin zagan faltau, da hori, beran lengusuaz juetekotan ginen, baina hor zeuen bebai bera azterketa finalekin, eta zanotzen, jode, David, aprobaten bau sudana, onkingo zu libre, da jungeinke Linkin Park, da bera Linkin Parken oso fana da Linkin Park ikustera, da ni System ikustera. Baina azkenian hori, ez ginen juen, gero, bueno, Chester Bennington bakizu se pasan zan, da horiek ikusteko aukeria galdu gendun, ezta? Da, hori da como doblua horretara jueteko espinita hori geratu zitzaitan. Nen eski junuan, eta beti txatezik, yo he visto a los System y tú no, jaja. Arragotzen, peño behin. Ke jefa, ni bai egon eta emengo guztixen esaten. Venga, norekin gustauko zian kontzertu bat jotzi, haudek, festi baten, Euskal Herri mailako kontzertu baten, kartela konpartitzia. Zenbat taldekin? Bataz? Bai, batek, esatek, berez batekin ziok pentsauta, baina bueno. Bai, ez dakit, zutagarrekin, fijo, hori esan la hostia. Bai. Bai, edo baita ere, jo que sé, Baskarekin, ontze, ez dakite gira... Baska, bai. Baska edo eurekin pioa guztako zitzaidan jotia.
eta ja a nivel posiblera, ba igual, jo que se, etxekaltekoekin egon ginen joten, asko gustatzen zaidan talde bat da, denarekin adibidez bai, gustoko jaten jotia, denak kriston talde iruditen jata bai, ez ditxoaz pertsonalki ezagutzen, egon ginen eurekin joteko gertu, baina azkenien ezin zuten, da, ez dakit, eolan, como posibles, hemengo gaur eguneko taldekin. Espalak bai asko gustatzen jate, baina ez dakit estilorekiko asko pegatzen dugunik ala ez, Bueno. segun zez, eurek nahiko basatisek die bai joten, da kriston talde diez bai. Takit, eske hainbestekin, Ja, bai, asko zaude. De hecho, esaten nahi da, etxe kaltea, hostia, hori, osei ez entrevistina esan bertzoat. Dena da, osei esan ditxoan bere garaxe, baina etzian erte noin digene. Espalegu, hostia, eniot gaztaina egun baten esan berkozoa, da, demorazun neure, alotonto, esatea, berrotan barril karrezketa inditxet, eta jende asko ziogo indik, Eta, gaina, jende relevante asko. bai. Euskal Herri mailan alde hortatik izan artista pila bat zeuzke hau, hori alaek. Hori alaek. Gure kultura kriston indarra deko, da kriston eragina deko bai, gero, jo que se, estatu mailan, beti da, bai Madrilen, bai Bartzelonan, bai, beti dekoteko lau foko bat jarritxe euskal musika da movidan, Bai. da euskal herrixeko kriston influentzixa estatu mailan bai, pila bat tale dauz, pila movida da... Bai. Venga, a ver, urrengo galdera, txuleta ebetiko zoan. Vale. Nor behar piztuko uke, bere kontzertu bat ikusi eta kontzertu eta gero berriz hartu da zulora otatzeko. Igual itoitz, Baina ito izetzio gilda. Itoitz, ez? Hilda niozu, nire talde moduan, kontzeptualki, hilda de verdad, vale. Hilda de verdad. Ez, nifetatela, claro, proiektu modure, joder, que va, vale, hilda modura, oza, la modura, plan... Da, en modura ez hilda, Hilda, Chris Cornell, Audioslave. Vale. Audioslaveko, nidakidanek bakarrik dau Chris Cornell hilda, Chris Cornell berpiztuko naban, berani kontzertu bat ikusteko. Audioslave ikusteko beharekin, ez? Bai, Soundgardenen epoka ez jata inbeste deitzen. Audioslave askoz berreza usatzen da kriston talde iruten jate, bai. Así que, bai. Parkatu itoitz. Niño. Juan Carlos Pérez hau ikuste baldin badezu, lasai. Da, ez da duzte ikusiko nik, baina, bueno, ikuste batzu Juan Carlos Pérez gonbiauta zaude. Vale, oin... Bueno, azken bigarren galdera, eta gero ja bukatzen muga ditu. Perfecto. Ire ametxetako gitarra, baukek? Bai. Zerdek? 1994ko Fender Starcaster. Starcasterra da 335 bat, baina apur bat gorputzai, apur bat holan egite. Vale. Ta batera zuten oindala urte batzuk Fender Ratio bat, Bai. Modern Player Starcasterra, baina, bueno, ontxe ja, ez da biz fabriketan, da ontxe fabriketan dago Squire, baina horren mastillago nintzen probetan, da keba, baina Master 74 da una gozada de guitarra. Hori xingo zan, baina hori ja, da zenak oso kitzi dauz, Pum, zesategi. hipoteka, keba. Ja. Bai. Vale, ados. Es que, ja, hain edizizio limitauko gitarra bat, eta gaina ona baldima, gaina merezi baldima, Da, pasa que, ni, oza, es que baina dutute, ez da merezi. Ez da merezi, nik ez da baina orduan juko inbeste, olako gitarra, porque, joder, es que, igual oso filosofiko iruditzen dutzu hau, baina esa guitarra no se merece estar en mis manos.
Es como, joder, es que hoi Ja, gitarre oso kitzidaz, da senak, muy... ja, a ber, nik uste hori merezio ez merezizke diruka gitzeik esan nahi. Ja, bueno, bai, Diru hori, diot, ja, kontualtu, diruana, que esaban oraindukoan beste, porque hoiek reverben da, 8.000 euro ingurutan da, haus da, edo geixa, ez zitegain garesti iruditu? ez, hori ikusi doanik merkeina, ez naban orainduko hori, Nada, baina, oso garestixetaz, esan, palde batetik esan gaztauk hori, baina, bixe non hori etortzen bazte, esaten, bitxu, oparituko zut, ostia, errespetu emongo zten, Bai, Errespetu, Joder, nik karri. Ostia, hori, akordatzen hau Fenderrek atazian oindala urte batzuk, zea bat, kolekzio bat, Juego de Tronosekin Bai, kolaboratzen, eta nina esan en plan de, bueno, ba, jode, ba, igual ahorratuko jat, eta erosiko jat, ba, espero nian, ba, 1.000 euro, 1.500, bai. 2.000 como mucho, eta plan da ematen dauden saltzen. 25.000. Venga, ja. Bai. Eta en plan, tío, enfermo puta seme batzu zeate. En plan, gitarra daukalako, osea, 2 marrazki, 8 marrazki, venga, hombre, osea, Bai, da, 25.000, Winterfell, tío, kaskauta gaude, bai. tío. Hori bai dekela, en plan de... Bai. Es que zitek No, que va, que Es va, que que va, zitek que va, buruan que va. sartzen, tío, es que, en fin. Que va, En fin, Buah, en fin. chaval. Bai. Venga, galdetuko txiat, oain, bost gitarrista internazionalki gustatzen zaizkikenak eta beste bost Euskal Herri maila. Gustatzen zaizkikenak, edo ire ustez honenak, edo azpimarratuko ditugenak, edo, bueno, egun nahi deken baremo arabili aukeratzeko. Vale. Osea, hori, mundu mailan, asko gustetan jate, bueno, Josh Homme, gitarrista moduan, beran konposatzetako bera gaitik eta asko gustatzen jate, dan akorde maioretan, gitarra, zelan da gero Dan Auer batzepe bai asko gustatzen jate berdina gaitik, Footface edo da gitarra oso guarruak eta Dan Auken barta de Black Keyseko gitarristia. Vale, gero, Graveyardeko gitarristia solista, ez daki zelan deitzen dan, Graveyardekoa. Nik ez, baina, bueno, vale. Bai, hoi... Iru damazkik, bai. Iru daz, gero, zelan deitzen da, tipu hau. Steve Mazur usteot dala Orlady Peace talde kanadiar baten gitarristia. Belanak erabiltzen da ben efektuak eta atmosferak itzen da esena gaitik. Orlady Peace da hori, talde kanadiar bat, alt rock egiten da bena oso tema popero batzuk, baina bebai hori atmosfekin eta disko nahiko zainduak eta asko gustatzen jat, igual nire talderik gustokonetariko bat. Vale. Urte askotan izen da nire talde favorituena, da beran gitarristia asko gustatzen jate. Horlau, da bosgarren bat, mundu mailan Aitor Gorosabel. Bai. bai. Aitor Gorosabel mundu del mundo. Bai, el top 5 del mundo Aitor Gorosabel fijo. Inneretakoa ez, Bai. Eta Euskal Herri maila? Oa gitxia deko, tenakotzeko, ez da? Vale, gustatzen, oza, igual, niretik gertu da zen talde askotako gitarristik izan lehik ez Euskal Herri mailan nire gitarrista favoritu ez da. Asko gustatzen jate, Jokin Elorzan 6 urte, Jokin, joteko era, ez daki fijatu zaren, baina eiten dituen akordiek beti die super arraro. Da sonau eiten da ez de puta madre. Igual eiten deu figura batzuk con inversión en tercera, con no sé qué, la séptima en bajo, da gauza oso arraro egiten ditu, da beran estilua, gainera ikusten bazu direktuan hor mugitzen eta kriston energiako, hori izango zen nire gustokenetariko bat. Einaut, Gazteñaga, kriston gitarristi iruditzen jate, bebai. Joseba Ponce, bebai, zer esan, ez da?
Hiru, eske, Bai. bai, Gero... A ber... Joder, ez dakit, De repente, zurin geratu inaz. Bueno, gero, Aitor Suárez bai, misen amibe, iruditzen jate, gitarra de locos bat. De locos. De locos. De locos, bai. Hemetik ezakit ikusten ari da bena ez, baina musu bat bialtze dutzet. Andoni Zudupe justu lehen txati antzeban, así que igual Aitorrez baina Andoni bai, así que Andoni keman antzio, Andoni miseko bestia. Bai. Da, bosgarren bat erabakitzeko, gustaten jata asko, joteko eradekona, 341ko Mario, laguna 341 talde berriztarra da, hardcore talde bat, da Marion dekone joteko era, superaska, riffekin, piruriru, no seke tal, pilo bat gustatzen jate baixenan joten da, da 341 niretzako baixena kriston influentzixa, hori, komposatarakuan da, porque eurekatera ben resilientes diska, iruten jate, pero de arriba abajo, un pepino de disco, o sea, increíble. Hoi entzun beharreko diskoa bai da, o sea... Vale, guai. Ba, igual, entzutun maia dozea, da igual eskatuko edat kontaktua baldin baukak. Un entrevistado más. Bai. Ba, amaitzeko bi gauza faldazizku, vale? Perfecto. Gauza badek, oain galdetuko jatena, eta gero amaieran bion artean ingo jaun beste gauza bat. Vale. Orduan, oain arte, aigaitu gentzuten pixkat ire guztoak, nundiko handian eta hola, baina hoi nahi diat jakin ire antiguztoak, nahi diat jakin ire amorrua, nahi diat jakin zer odiatzeken. Orduan, momentu honetan, aukera emate baldin maiat, bai internazionalki ala Euskal Herri mailan, talde bat eta bere diskografi osoa, talde barra artista bat, Bai. eta bere diskografi osoa ezabatzeko, zein aukeratuko guen. Wow. Wow. Ba... Agian Paulina Rubio delako bat. Vale. Porque hoy en plan edo Bertín Osborne, bai, Bertín Osborne. Incluso ya eskatzen jarrita ezabatuko deiago mundutik, en plan... Mundutik, bai. En plan, ya es musikatik bakarrik, en plan mundutik, a tomar por culo. Vale, gustauzitek ire pentsatzeko beria. Ba, de puta madre, ba, ja honekin amaituko jau. Gustora honaiz? Oso no, bai, super gustora. Bai, gaina ez dut, hasikeran, hostia, apur bat akojo naute hasinaz, hostia, sakitz, baina ez dut, nivel, oza, kristolako niveleko jendie pasada zure kanaletik, ni de gitarria ebatzen justo. Bueno, ire mankue zaiz, No, joder, baina, eulerteztezu, no, estekote teknika, en plan, landurik. Bai, eta neuke pertsonalki askotan, bai, directamente argi eta garbi, kiston inbidixe pasau diat, etortzak hemen tipo bat, eske adibide asko jarri halko nitxean, ez? Baina, etortzak, nizertzakiat, Mikel Lazkano bat, edo Ixak Arruti bat, edo Gorka Txakartegi, nola bendola azte batzuk, tipo rejotzeik? Eta ni ikusten da zentenean, eske kiston inbidia bateik, tío. Baina, bueno, hori azkenean musika mundua ala da, eta beti ongok norbait ibaino hobeto joko una, baina horrek ez dik esan nahi ez dara itxarragoa izenik edo, ez nahi musikan aspektu asko zeudek, eta segurazki teknika hain avanzaua daukaten horietako askok ezin ditek jota kantatu, eta ikadidez jota kantatzeko almena, ok? Zan nahi, ez que hemen danetik ziok eta tanontzat ziok, así que ni neu guztua honau, espero zuek ikusten eutzaten danok eta hau YouTubeen ikusi dezuenok espero guztua hautie. Eta amaitzeko, eskatuko jaten azken gauzaek zerbait jotzeko. Riff bat. Edo zer. Eta ni joko izkian nere betiko, beti astero esateaten bezala, joko izkian nere betiko laulik ire riff horren gainetik.
Vale. Eta odeiri raid bat ingo zu hau, odeidek, hau txateko jendeantzat, odeidek Zarauzko, uste Zarauztarra gala, Zarauzko sortzaile bat, eta, bueno, nire partez eman gabonak. Ema joi, Joseba. Aio, danoi, mila esker.